Kaixo, atzaldeon. Lehen da bizi, zantzidatenean, hona etortzeko eta gonbidapena jaso nuenean, eta ilusio handia intzian euskeraz emateak, hitzaldia. Aurretik barkamena eskatuko dut, akatzen bat balego, edo gauzaren bat ez badut ondo esplikatzen, edo batez ere termino aldetik eta badakizu euskeraz ez dela zuek asko, mengo askok arrobiet eta umeekin, ume euskaldunekin, eta uste dut oso interesgarria dela, noizbehinka hitzaldi hauek euskeraz izatea baita ere, ez dana erderaz, ez? Nahiz eta askotan, nik erabilko ditudan eta zuek erabiltzen dituzuen termino asko erderaz izan, edo zaila izan itzulpena, edo, saiatuko naiz diapositiba gehienak euskeratu ditut, akatzen bat balego barkatu, hemen egongo da euskeraz ni baino hobeto egiten duenik eta gehiago dakienik, eta saiatu naiz behintzat, edo saiatuko gara pixkat euskeraz egiten dana, edo parte bat. Diapositiba batzuk oso teknikoak direnak, edo asko sartzen naizenak pixkak taktikan edo pixkat erderaz utzi ditut, eta norbaiti molestatzen batio ere, barkamena eskatu aurretik, ez? Eta gero hasi baino lehen, eskopiatu nik azaltzen dudana gehiegi, ze azkenengo urtean ez dut partidurik irabazi. Orduan, saiatu zeozek balio badizue, baina eskopiatu. Ze azkenengo urtean gauzak ezaizkit oso ondo atera. Emaitzaldetik. Nik pixkate azalduko dudana da, nik futbola nola sentitzen dudan, nola ikusten dudan, azalduko dut pixkat nire ustez entrenatzaile batek dituen 3 ardura nagusiak, ez? Nola jokatu, nola entrenatu eta nola lideratu. Pixkatu ez danak, edo hemen zaudeten guztiok daukazuela ardura hori, eta, segun ze tokitan edo ze momentutan, pixkat ohera goazenean edo ardura hori gehiago zentratzen da edo ikuspuntu horretatik, ez? Nola jokatu igandean, edo ze entrenamentuak nola prestatu, edo jokalari Jordik lehen esan duen bezala, nola hitz egin jokalari batekin, elkarrizketa potente bat euki, eta askotan entrenatzaileok buruan hori eukitzen dugu, ez? Orduan, hasiko gara pixkat azalpena hemendik joango da. Ez dut esan, baina ordu baten mentilatuko dugu, alba dugu, eta gero bai nahi dut zuek ere galderak egitea, asko gustatzen zait, zuen iritzia ematea, o galderak egitea, eta pixkat beste 20 minututan edo pixkat zuek galderak egin, eta nik erantzungo ditut, edo aldrebez, nik ere ingo izkizuet galdera batzuk, nik ere pixkat ikasteko. Hori, pixkat nahi dizu dena esan, nire ikuspuntutik usteot izan behar dela prozesu borobil bat. Nola jokatu nahi dugun, ez pixkat bihotzarekin sentitzen duguna, gero hor dator joko estiloa, joko sistemak edo gaur egun espazioak, lehen sistemataz hitz egiten genuen, eta oin entrenatzaileak hitz egiten dugu gehiago espazioetaz, gero hitz egin dugu horretaz, ez? Ze espazioetan jokatzen duen jokalari bakoitzak. Eta gero, horretarako, uste dut, nola jokatu nahi dugun kontutan eukita, nola entrenatu behar dugun, ez? Horretarako oso garrantzitsua da metodo bat eukitea, eta ez lehenengo mailan, baizik eta infantiletan, alebinetan, uste dut oso importantea dela metodo bat eukitzea. Edozein metodok balio du, landuta badago, baina metodo bat euki behar da. Hori da nik uste dudana. Eta gero, jokoaren kontzeptuak. Bakoitzari gustatzen zaizkigunak, azkenean zer dira kontzeptuak? Dira talde batek manejatzen duen hizkuntza. Entrenatzaile horrek duen hizkuntza eta jokalari guztiak dakitena. Eta hori, denbora bat behar da, hori irakasteko, baina uste oso garrantzitsua dela, nola defenditu bat-biko bat, nola ze orientazio eman jokalari bateri edo aurrelari bateri, uste hori taldeak jakin behar duela eta hori pixkanaka horren bitartez irakatzi behar dela, jokoaren kontzeptuak. Eta gero lidergoa, eta azkenean da prozesu borobil bat, ze oso zaila da lider beldurti bat eukitzea eta goian estutzea adibidez. Nola jokatu nahi dugu, nola entrenatu behar dugu, nahi baduzu jokatu ritmo oso altu batera eta entrenatzen baduzu ritmo gutxira, oso zaila da gero ritmo handira jokatzea. Orduan da prozesu borobil bat. Nahi baduzu jokatu ritmo handira entrenatu beharko duzu.
nahi badozu atzetik jokatu eta asko arriskatu, baina entrenatzaile edo lider beldurti bat bazara, edo hori ez bazaizu asko gustatzen, oso zaila da hori gero transmititzea. Ez bakarrik lantzea, baizik eta transmititzea. Hori, oin hitz egingo dugu horretaz pixka bat. Orduan guzti hau esplikatuko dugu pixka bat, bideo batzuk jarriko ditut, eta uste dut hau oso garbi ikusi behar dela pixkat, ez? Edozein entrenatzailea ailegatzen danean momentu baten talde batera, oso argi eduki behar duena da, hori, lehenengo nola jokatu nahi dut, nire ustez hori da garrantzitsuena, zer sentitzen dudanik, nire bihotzarekin, txikitan zer ikusi nuen, non jokatu nuen, guzti horrek markatzen du asko, nik adibidez Atletikeko Arrobian jokatu nuen, gero egon naiz Eibarren urte asko, jokalari moduan, Realen ere egon nintzen, ez dakit azkenean talde euskaldunetan, orduan horrek asko markatu du, gero nire entrenatzailearen ibilbidea edo asko markatu du. Jokatzen nuelako era batera, entrenatzaile gehienak perfil batekoak izan zirelako, eta horrek zalantzarik ez markatu du nire ibilbidea, eta nire izateko era, nire jokatzeko era, eta orduan, pixkat prozesu borobil bat, ez dakit ikusten da, baina hori nahi dut pixkat esplikatu. Lehenengo, ez nola jokatu nahi dugun, ez? Joko estiloaren aukeraketa edo hautaketa, ez? Pixkat toki batera ailegatzen garenean, zer gustatzen zaidan niri, nola nahi dugun jokatu. Usteot, 3 puntu daudela hor kontutan hartzekoak, ez? Eta orain galdetzen hasten banaiz hemendik, bakoitzak esango dit garrantzitsuagoa dela bat bestea baino, baina oin ikusiko ditugu, ez? Aber, zuek ze uste duzuen. Lehenengo, zer gustatzen zait niri, ez? Usteot oso garrantzitsuena, niretzat garrantzitsuena dela, ez? Nola ikusten dudan ni futbola, nik adez talde ezberdinetan ona, ez? Eibar, Atletik, edo Almeria, Deportivo La Coruña, oso ezberdinak beraien artean, ez? Baina oso zaila egiten zait entrenatzea edo transmititzea zeozer ez badut sentitzen. Oso zaila egiten zait. Orduan, Almerian goian estutu nahi badut, edo esaten badien jokalari goian estutzeko, goazen gora estutzea, oso zaila da, hegoaldeko taldeetan hori askoz ere zailagoa dalako, edo atzerritar asko daudelako taldeetan, edo ezaugarri horiek ez dituztelako jokalariak, orduan, oso garrantzitsua da, zer gustatzen zaidan niri, baina beste gauza batzuk daude, bai. Orduan, hor pixka baloratu behar da, zer dan garrantzitsuena. Niri gustatzen zaidana gero azalduko dut, baina argi nahi dudana geratzea da oso zaila dela transmititzea gauza bat ez badozu sentitzen. Oso zaila, niri egiten zait oso zaila esplikatzea gauza bat edo jokatzea modu batera eta ez sentitu hori. Eta uste dut hori oso garrantzitsua dela edo niretzat izan dela gero lo ondo egiteko. Aurrekoan Luis Enriquek esate zuen elkarrizketa baten hori, ez? Galduko zu, oinez bada, datorren urtean, edo beti ezaizkizu gauzak ondo joango. Orduan, importantena da egitea zu sentitzen duzuna. Nola ikuste duzun futbola, ze gustatzen zaizun zuri, bihotzarekin, eta a muerte horrekin. Ze azkenean, galduko zu, oinez bada bihar, eta gero lo ondo ingo zu. Azten bazara jokatzen, modu batera, zuk ez dozula sentitzen. Azten bazara egiten, prensak esaten duena. Azten bazara egiten, kirol zuzendariak esan dizulako gauza bat, eta gero galtzen badozu, orduan gero ez dozu lorik egiten, nik behintzat. Orduan nik nesta galdu, nik lo oso ondo egiten dut, baina beti ere hau kontutan hartuta. Zer gustatzen zaidan niri, nola jokatzea eta zer sentitzen dudan. Horrela sentitzen badut futbola, a muerte horrekin. Hori oso argi daukat. Bigarren puntua, oso garrantzitsua da zein taldetan zauden. Bai, nik Valladoliden neukan egoera bat, Almerian beste bat, ez da berdin jokatzen dinot historikoki eta beraiei gustatzen zaiena, zaletuei gustatzen zaiena, ez da berdin Almeria edo Valladolid, Atletik, Eibar, eta orduan ze taldetan zauden oso garrantzitsua da. Ni beti kontatzen dut berdina, nik selezinotako partiduak ikusten ditut, eta hori Eskoziaren kasoa adibidez, ez? Egon nintzen oporretan batzukin eta hori kantatzen, jokatzen Eskozia, 5 utz galdu zuten, ez dakizenen kontra izan zen oin, udan, Alemania, Eskozia. Eta eskozez batzukin, eta partidu aurretik, Eskozian ere zerkia, dala hostia.
Those days are past now, and in the past they must remain. Buah, ez la hostia, azten dia kantatzen han, a muerte. Ta gero azten da partidua, eta jokatzen dute 5-4-1 edo 5-4 bat, repliegue intensibo, atzean sartuta, horregaitik oso importante da zein taldetan zauden. Nire ustez jokatu behar duzu, kontutan eukita non zauden, ze historia daukasun, zure zaletuak zer nahi duten, orduan, Kadizen bazaude, edo Almerian, edo danak espero dute, atzetik jokatzea, beti jokatu izan dutela korrela, teknikoki jokalari onak, ritmoa ez oso altua, hori oso kontutan euki behar da, ez? Orduan, nire ustez, eta ez da kritika, baina da, nik beti ikusten duan egen bat, Eskoziak jokatu behar du aurrerago, gorago estutu behar du, zaitik, bere historiagatik bakarrik. Eta orduan, bere zaletuengatik, bere nortasunagatik, ez, herrialde bezala, orduan, ikusten dudanean Eskozia, adibidez, jokatzen, hau ez du eskozesen batek ikusiko, ez, baina atzean beti sartuta eta repliegue intensibo, ez. Nik beti zatut, ez. Ez, pixkat hori, ez? Edo hegoaldeko taldeetan, niri gertatu zait, Joan eta Almerian, edo guazen gora estutzera, ez, zaila da, porque ez dute nahi joan oso gora, gero estutzeko goianera erasoak dituzte, orduan hau oso importantea da. Eta gero oso importantea bai, ze jokalari mota dut, ez? Logikoki, nahi baduzu joku zuzena jokatu jokalari txikiekin, ez. Edo nahi baduzu atzetik jokatu baloia eta zentralak ez badaukate errestasunik jokatzeko, ez. Orduan, bakoitzak pentsatu pixkat, zein dan garrantzitsua, gero pixkat, ze uste duzu ezuek? Zer da, jokatu gustatzen zaizuen bezala, eta hori saiatu begiratu gabe gehieki zei jokalari dituzuen eta zein taldetan zaudeten, edo ze markatzen du talde bat, Eibarren bazaude, normalan Eibarrek modu batera jokatu izan du beti, Atletikek Realak bebai, ze uste duzu, norbait ausartzen da, zer dan zuentzat garrantzitsuagoa? Niretzat, esan dizuet, hirurak dira garrantzitsua, baina niretzat lehenengoa da pixkat gehiago, segero ni entrenatzaile bezala edo lider bezala transmititu behar dut, eta ezin dut transmititu gauza bat ez badu sentitzen. Ez zait oso zaila. Norbait hortik, venga, animatu pixkat. Lehenengua. Gari, Zuk izan arabera? Bueno, ez, baina nik hemen kontatuko dudan guztia da, nik futbola nola ikusten dudan, eta zer egiten dudan, nire metodoak eta hori, baina ez da, nik ez da zuek baino gehiago. Dinote, niri egiten zaida, baina zuek ere, uste oso importantea dela, pentsatzea, zer dan zuentzat importanteagoa, eta hirurak nire ustez baldintzatzen dute eta markatzen dute, baina ez dakit esaten zein gehiago. Zein taldetan zauden, edo, bueno, baina azkenean, zuek ere hori pixkat pentsatzea, ez? Helburua irabaztea futbol profesionalean. Infantilak entrenatzen bazaude, edo arrobian bazaude, helburuak beste batzuk izango dira, formazioa, eta irabaztea ez da izango hain garrantzitsua, ez? Ni natorren mundutik, azkenengo urteetan, zalantza gabe, helburua irabaztea da. Ez? Pixka jarraituko dugu hori nola jokatu nahi dugun, ez? Nire ustez futbolak 5 momentu ditu, danak nahaztu iten dira beraien artean, bueno, geldikako jokaldiak igual ez, baina beste guztiak nahaztu egiten dira beraien artean, eta nire ustez hori, jakiteko nola jokatu nahi duzun, 5 punto oso garrantzitsua dira, ez? Edo 5 momentu, baloia daukasunean, ez daukasunean, galtzen duzunean eta lapurtzen duzunean. Edo trantzizioak, ez? Defensa, atake, defensa. Eta hor, gauza edo punto, 3-4 puntu jarri behar dira bakoitzean. Jakiteko, gero taldeak nola jokatuko duen. Gero joango gara sistematara eta espazioetara. Baina nire ustez, 3-4 ideia garbi euki behar dira, edo ni behintzat ditut, ze gustatzen zaidan, eta uste dut danak euki behar dugula hori, ez? 3-4 gauza, baloia daukagunean ze gustatzen zaigun, edo atzetik jokatzea, edo zuzenago jokatzea, gehiago arriskatzea, gutxiago arriskatzea, baloi gabe nahi badugu gure taldeak goian estutzea, atzean geratzea, zonan markatzea, hombre a hombre markatzea, 3-4 gauza oso argiak gero sistematara sartu aurretik, ezta? Galdu ondoren berdin, lapurtu ondoren berdin, ez? Orduan,
Ni beti hasten naiz baloi gabe. Uste dudalako garrantzitsuena dela. Nik beste batek esango du, niretzat garrantzitsua da baloiarekin. Orduan, hasiko naiz baloiarekin, ez? Nik aurre denboraldian talde batera noanean lehenengo, dana lantzen dut, logikoki, baina lehenengo baloi gabe. Nondik hasten naiz etxea, edo nondik hasten dut etxea, beti hori, baloi gabe. Niretzat dalako garrantzitsuena. Beste batek esango du, niretzat lehenengo egunetik ja, nola jokatu, futbol de posizion, atzetik jokatu, ez dakize, perfecto. Baina niretzat nik badakit behintzat zer da niretzat garrantzitsuena. Niri gustatzen zait hau erderaz jarri dut, gauza tekniko asko daudelako. Talde ordenatua gustatzen zait, estruktura jakin batekin, oso talde ordenatua gustatzen zaizkit, nahiko talde agresiboak baloi gabe, dinot baloiaren jabetza duena beti dago presionatuta, hori da niretzat printzipio hori ez zait gustatzen asko itxarotea, edo replegatzea, normalean baloiak daukan arerioa beti izaten da presionatua, ia zelai osoan. Asko gustatzen zait goian presionatzea. Como actitud de vida jartze dut, azkenean gustatzen zait gora joatea, ausarta izatea, goian estutzea, badakit momentu askotan ezin dala egin, edo segun ze taldetan zauden, edo emaitzagatik, edo egoeragatik, baina ez zait ateratzen ni aulkian nagoenean eta nire taldea oso atzean ikusten dudanean, urduri jartzen naiz, eta ez zait gustatzen. Orduan gero hitz egingo du horretaz, baina asko gustatzen zait goian estutzea. Atzeko lerroa nahiko goian eukitzea, edozein baldintzatan, laguntza asko egotea, kobertura asko izatea, ez? Eta gero gustatzen zait, segun ze zonatan zauden, edo defentsa zonala, edo buruz burukoa, bale? Orduan, nire zelaian gaudenean, edo gure zelaian gaudenean, eta dominatuak garenean, gustatzen zait pixka baloia eukitzea referentzi bezala. Segun baloia non dagoen, goaz mugitzen. Eta gero, gure arean gaudenean, eta eurak hasten dienean jokatzen, hor buruz buru, gora guazenean presionatzera, gaur egun oso modan dago, baten kontra ikuste dituzue gaur egun egoerak futbolean, lehen hori pentsa ezina zen. Gaur egun, beste taldeak ateatzen duenean atzetik eta jende askok egiten du orain buruz buru, baten kontra zelai osoan. Niri hori asko gustatzen zait, eta gero area barruan nire ustez ja markaketak oso individualak izan behar dira. Gero bestean, beste tramoan, zelaian beste tramoan, jokatzen dugu beti baloia referentzia bezala. Zonakako markaketak, eta goaz baskulatzen, mugitzen, baloiaren arabera. Orduan, ni baloi gabe horrek ideiak oso barneratuta ditut. Oso erreza zait transmititzea hori, porque hori sentitzen dut. Beste batek sentitzen. Hau ez da honena, hau da nik sentitzen dudana eta niri gustatzen zaidana. Baina uste dut, ideia horiek eukitzera oso importantea dela, norberaren buruan. Gero sistemak aplikatzeko, kontzeptuak aplikatzeko, nire ustez oso importantea da hori nola sentitzen duzuen, beste batek esan dezake kontrakoa, nire gustatzen zaita, nazike bestea, perfecto, baina argi eukin nire ustez oso importantea. Gero baloiarekin, gustatzen zait ritmo oso altua, horregatik esan dudana, nahi baduzu ritmo altura jokatu, baina da bai ritmo altura entrenatu behar duz. Hori nire ustez dago, gustatzen zait minutu asko egotea baloia jokoan, azkar ateratzea, ritmo handia ukitzea partiduak, beti gustatzen zait hori. Kanpotik gustatzen zait asko jokatzea, erdiraketak egitea, hori gustatzen zait asko. Zait gustatzen zait atzetik jokatzea, baina kriston arriskuak hartu gabe, zait gustatzen base gehiagiatzean, porteruak baloia hankatan eukitzea. Gustatzen zait jokatzea, baina aurrera joateko, hori ere oso argi daukat, ez zait gara gustatzen baloia kristona zait arriskuan jartzea, atzetik, zait gehiagik gustatzen, ikusten dudalako irabazi dezakedana eta galdu dezakedana, nire ustez asko gehiago galdu dezakedako, baina hori da, ez da horrela dalako da, nik horrela ikusten dudala. Ulertzen duzu, ez dut esaten hori horrela da, nik hori horrela ikusten dut, orduan hori egiten dut. Zuek ikusten baduzue kontrakoa, zemateak batek esan dezak, baina atzetik jokatzen baduzu, pum,
egiten superioridad, eta sos pizkanaka, bai, perfecto. Hola ikusten baduzue, horrela tokatu. Bale, gero, baloi jabetza, gustatzen zait baloi aurkitzea, baina erasora joaten. Adiez, niretzat, kontzepturik ezakit garrantzitsuena, baina oso garrantzitu bat da. Nire zait inporta baloiak nok daukan. Non dagoen, niretzat nahi importantea. Oso modan dagoa eguazan, oina esain beste, baina baloi jabetza, nire baloi jabetza, nire taldeak badu, hobeto, baina non dago baloia. Ze nire defentzak badauka baloia denbora guztian, eta badauka posesio bat, 80%, no baina nire defentzak edo nire porteruak dauka, ez zait gustatzen. Espadaukat edo nire taldeak espadauka asko baloia, baina euren porteruak badauka baloia, ni postik nago. Badaki, gertu nagoela gol egitetik, eta nire zailago. Da pizkat niretzat kontzeptu importante bat dago, non dago baloia. Niretzat, aurkariaren zelaian badago, nire zaperekin bat izue orain, gero ikusiko dugu, orain analizek egiteko eta errakentazko ditugu, milako, zetatu guztiak partibaren ondoren, eta, bueno, baloi jabetza eta hori nire, zenbat baloi jabetza eduki dugun eta hori, begiratzen dut, baina nik begiratzen dut, badago metrika bat edo ematen digute datua, non egondan, zenbat denbora egondan baloia euren zelaian eta zenbat denbora egondan gureak. Eta nire ustez hori da nire gehi gustatzen zela begiratzea eta garrantzia handiena ematen dut. Eta gero gustatzen zen baloiarekin egotea, ez dakit nola esan, referentziaz. Baina, edo marrazki bat, edo figura bat, edo gustatzen zait ikustea taldeak, ez gustatzen askatasun gehiagik edukitzea taldeak. Baizik eta marrazki jakin bat jokatzea, gero ikusiko dugu edo hiru sari baloi ertean, bi basean, bi hegaletan, edo hiru basean eta lau hasieran, baina gustatzen zait ikustea pixka bat nola jokatzen duen eraz. Eta gero ikusiko dugu, baita ere, nola gaur egun entrenatzaile gehienak, zuek ere bai, erabiltzen duzuen askotan gaur egun marrazki bat defentzan eta beste bat erasoan. Nola sistemak gaur egun aldatzen diren baloiarekin eta baloi gabe. Asko jokatzen duzu edo jokatzen dugu marrazki batekin defenditzeko eta beste batekin erasoran joateko. Eta hori oso interesgarria da bai. Gero lapurtu ondoren, ahalik eta azkarren ateratzea kontrarasora, gustatzen zait, jenteak, egon da moda bat danak gaur egungo jokalariak, batez ere, ni Almerian egon naiz orain, danak nahi dute baloia hankara. Danak, hanka, baloia da, como iman bat. Eta hori ikusten da, igual hemen ez da gertatzen hainbeste, Eibarren edo Realean, baina horko taldeetan, jendeak nahi du baloia, hankara, eta gutxik korrika ite dute espaziotara. Nire gustatzen zait, goikoak batez ere, baloi gabe mugitzea eta movimentu horiek egitea. Eta zelai erdikoak baita ere. Eta gero, beti, askotan Juan Malillo, que genuen entrenadore, edo Etxarrirekin hitz egiten duguna, que es un pase bueno o uno hacia adelante, Beti nahi dugu, después de robar, pase bat aurrera, baina, pase on bat, priskat denbora emateko trantzizio horretan importantea da, orduan ni beti esaten dut, lapurtzen dugunean baloia, lehenengoa pase on bat, seguru bat, eta aurrerantza bada hobeto. Badakit asko eskatzea dela, baina, azkenean beti esaten dugu, zer da hobea, lapurtu eta beti aurreraka naizta baloia galdu batzutan, ala lapurtzen dugunean baloia pase on bat eta seguru bat. Beti esate dut, nik beti esate dut, si puede ser seguro y si puede ser aurrerantza, Orduan ideia horiek, Gero, galdu ondoren, nik ezberdintzen ditut bi zona. Eta oso erreza, egiten dut marra bat zelai erdian, eta jokalariei gehienetan esateet, ja goian bagaude eta baloia galtzen badugu aurkariaren zelaian aurrerantza, korrika aurrerantza. Perder y apretar, esaten duguna, Baina gurean galtzen badugu, baloi erteeran edo,
itxi pixkat barrurantza eta korrika atzerantza. Orduan, nik oso argi ezberdintzen dut, baloia non galtzen dugun, edo gure zelaian, edo aurkariaren zelaian. Zertarako, edo korrika aurrerantza egiteko, edo atzerantza egiteko. Eta hori da kontzeptu bat, normalen ere taldeak ondo manejatzen dutela, edo badakitela momentu bakoitzean zer egin, ez? Eta gero, taldeak oreka eukitzea, ez? Lehen, komentatzen egon garena, ez? Jordi komentatu duena, baita ere, ez? Entrenatzaileak begiratu behar duela beti, ez baloia dagoen tokira, baizik eta nola geratzen den taldea, ez? Oreka eukitzea, ez? Adibidez, nik arazo handiak euki nituen nire azkenengo taldean horregaitik. Danak edo jokalarien nortasuna zen gorantza joatea. Danak nahi zuten gorantza joan, baina ez zegoen jokalaririk pentsatzen aber taldea nola geratzen zen baloia galtzen gendunean, ez? Nik atletiken urte askotan Dani García euki nuen, Eibarren Sergio, edo dia jokalari batzuk daudela pentsatzen baloia galtzen dugunean nola geratzen dan taldea. Eta jokalari bat edo bi horrelakoak eukitzea talde baten oso garrantzitsua da, ez? Badakigu baloia galduko dugula, oin espada, hemendik 5 segundora da 10 segundora, eta nola gelditzen den taldea, ez? Oreka eukitzea baloia galtzen dugunean, ez? Eta nire ustez talderik txarrenak edo gol gehien jasotzen dituztenak dia oreka ez daukatenak. Argi eta garbi, niri pasatu zait, bai. Eta, bueno, ikusiko dugu, pizkat, iruditan, enaiz hartuko hemen asko bideo gehiegi, eta hori, bueno, ikusten da pizkat espiritua. Hasi bari 4-4-2, 4-4-2, 4-4-2 bat, pizkat bideo batzuk, oso laburrek, Ikusteko pizkat baloi gabe hasiko gara hemendik, bale? Enaiz hartuko, da pizkat susoaz partidua ikustera, hemen atletiken nago. Eta hor gaude. Estutzen, talde oso agresibo bat, lapurtu eta aurrera. Oso basikoa, bai. Askotan errezena, politena eta efektiboena da. Pizkat ikuste oso, eta ja talde horrek, ja badakizu zertara jokatzen duen, ez? Ateratzera doa zeurak, hau da zer, ez nola. Gero nola da, batzutan extremo aprietados, baten kontra, salta el 8, gero ikusiko dugu, o salta el extremo opuesto, baina susoaz talde bat ikustea eta badakizu zertara jokatzen duen talde horrek, ez? Hau da, ez dakitan, raio edo, baina ikuste duzu ja azkenean, defentsa oso altu dagoela, goikoak asko estutzen dutela, estuenak estutzen, zaila du jokatzea talde horretan, nirekin, estutu behar du, egunero 2 gol sartzen baditu, ez, baina ez dut euki horrelako jokalaririk. Orduan, normalean niri gustatzen zait baloia horregotea, ez? Hor dagoen bitartean ni lasai nago. Enaiz jartzen oso urduri. Ja ikustez baloia hor dagoela, gero arduratzen naiz, oin adibidez, ni orain momentu honetan, aulkian, pixkat aurrera jarriko dut, Beitu, orain, momentu honetan, ni nago begiratzen horra. Baina beti, Eske askotan ez dut ikusten ez da gola. Niri interesatzen zaidana da, zelan geratzen dan, ez da ikusten, horko, nola geratzen dan atzekoa, nola geratzen dan pivotea eta beste laterala, pixkat oreka eukitzeko taldea, eta ni nago beti arduratuta, hori, ez nago begiratzen jokaldia edo baloia. Nire ustez hori oso garrantzitsua da. Baina, pixkat estiloa ikusten da. Baloi gabe, erdiraketak, presionatu berriro, perderi apretar. Ez da pazientzia handiko joko bat, baina, nahiko argi ikusten da. Oso importantea da oreka gero, baina, hemen jendeak jokalariak korrika ite dute aurrera. Baloia galtzen dugu eta ez goaz atzera. Gelditzen gara goian, estutzen dugu goian, pixkat espiritua hori da. Gero antolakuntza, segun partidua. Batzutan
estutuko dugu modu batera, edo bestera, edo bi puntakin, edo hirugarren batekin, edo estremoa saltatzen, edo segun. Baina ikusten duzu pixka bat, joko azkarra dala, intentsitate handikoa, hegaletatik baloia eraman, pase gehienak aurrerantza dira, eta hori. Defentsa aldetik, hemen berriro aurrera joango gara, estutuko dugu, eta orduan oso importantea da, vigilantziak eta goreka. Pixkat, ez da ere jarri kriston txapa eman horrekin, hemen adibidez, hemen Almeriarekin ikusten duzue, hemen ze aldatzen da, galdera, bai, hau da Barçan kontra, Almeria Barçan kontra berdin. Berdin zai non jokatzen dugun, hori bai, joaten gara jokatzera beti berdin, ideia berdinarekin. Hemen gaude Barçan kontra pasadan urtean jokatzen, eta ideia berdina da. Ideia, hau da zuzenketa batzuk, eta hori, baina asuntoa da estutzea, baloia daukan jokalaria beti presionatuta izatea, hemen ari gara ikusten dugun bezala, jende guztiak egite du lan, Ferraren enbudo, hemen gaude presionatzen goian, eta berdin zaigun non jokatzen dugun, eta hori, ideia antzekoa da. Ez da etxetik kanpo jokatzen dugula era batera, edo ideia pixkat hori da. Defentsa aurreratua eukitzea, laukin jokatu edo bostekin jokatu normalean oso aurreratuta egoten gara, gustatzen zaidalako eta ikusten dudalako arrisku gutxiago dagoela horrela, edo txikitatik jokatu izan dudalako horrela, edo egon naizen taldeetan futbolari bezala horrela jokatu dudalako, baina hori da benetan sentitzen dudana, futbola ikusten dudan bezala, ez? Jende guztiak egite du lan, goikoak lana egite dute baita ere, ez duenak egiten ez dauka nerekin jokatzen, ez aizki gustatzen jokalariak ez dutenak lanik egiten, defentsan, oso zaila egiten zai jartzea jokalari bat, nahiz eta oso nahi izan. Eta, pixat talde izakera, danak batera, danak baskulatu, metro gutxitan egon, oso kompakto, eta hori izango zen pixka bat, pixkat defentsa oso aurrean, Barçan kontra jokatzen gaude, eta normalean baloia daukana, ez dut izango da, igual hemen gutxiago, baina, ideia pixkat hori da. Paseak atzera daudenean beti joaten gara, eta, hori da pixkat ideia. Eta baloiakin erreza jarriko dut, minutu eta erdi ikusteko zuek, ze gustatzen zaigun, hau da aspaldikoa, Bilbao Atletik adibidez, entrenatu nuenean, argi, atzetik jokatu nahi bauzue, bai, baina arrisku handirik gabe. Hemen nahiko, baina gauza garbiak, hor nahiko arrisku, egizan da, nire gustorako, baina pase gehienak aurrerantza dira, kanpotik, hegaletako jokoa, erdiraketak, eta hori da pixka bat, ez? Eta gero estutu, eta estutu, eta estutu, eta estutu, eta estutu. Atzetik jokatu, bai, baina aurrerantza joateko. Joko azkarra, estadistiketan probatuta dago gol gehienak diala 6-7 segundokin, osea, golak posesio luzeekin oso gutxi daude futbolean. Orduan, azkar bukatu, gorantza joan, alizan eskero, horrela da pixka bat ideia. Eta gero oso garrantzitsua gaur egun geldikako jokaldiak. ABP, bigarren mailan adibidez, niko injalasko jarraitzeu bigarren maila, eta gol erdiak ABP dira. Momentu zazpi jardunalditan, edo erdiak, bila 50, 150, gol gehienak, falta, kornerrak, orduan geldikako jokaldiak oso garrantzitsuak dira. Eta oin hasiko gara pixkat sistemekin eta espazioekin. Lehen hitz egiten genuen oindala urte batzuk sistemak. Eta sistemak ez dugu erabiltzen, ja gehiegi entrenatzaileak. Gehiago da prensarako edo baina gehiago hitz egiten dugu ze espaziotan jokatzen duen jokalari bakoitzak. Gero ikusiko dugu daudela espazio batzuk defentsan edo nik ala ikuste ditu dela eta espazio batzuk erasoan. Ikusten dugu zelai bat eta nik uste dut urrengo pausoa izango dela zelaiak pintatzea. Entrenamientukoak dinot,
ja jendeak egiten du, eta uste dut hemendik gutxira ja entrenatzaile gehienak pintatuko dugula zelaia, entrenamentukoa, espazio batzuk, bakoitzari gustatzen zaizkion espazioak, baina espazio, ja jokalariak identifikatzeko ze espaziotan jokatzen duten. Erasoan batez be. Eta uste dut hori gertu etorriko dela. Nik espazioak defentsan ikusten ditut 4, dan nik ikusten dudana, ez da horrela, Osea, zuek ikusi dezakezue 5 espazio daudela, 2, 3, baina oso importantea da, edo oso garbi ikusi behar duzue, ez bakarrik zelaia baizik eta ze espazioak dauden defenditzeko eta erasoan joateko, ezta? Nik 4 ikusten ditut, bada defentsaren bizkarra eta porteroaren arteko zona, batzutan izan daiteke txikiagoa edo handiagoa, defentsa altuarekin jokatzen baduzu, espazio handia izango da, eta txikia atzean jokatzen baduzu, txikia izango da. Ez? Gero, linea defensiboa, egon daitezke 4 jokalari, 3, 5, segun. Baina hor dago espazio bat, zelai erdikoa, eta gero puntak. 4 espazio. Puntan espazioa edo goikoen espazio izan daiteke atzean bazaude oso luzea, eta hor jakin behar dozu, zenbat jokalari jarri espazio bakoitzean. Ez? Nik beti jokatzen dut sistema bezala, ematen dizkiot zenbaki batzuk jokalariei, eta zenbaki horrek ditu eginkizun batzuk edo egin behar batzuk. Orduan, bakoitza jakin behar du zenbat jartzen dituen espazio horretan, batez be, linea defensiboan, zelai erdian eta goian. Daude espazio batzuk defenditzeko, eta espazio horietan jokalaria jarri behar dituzu egoera bakoitzean. Horregatik gehiago hitz egiten dugu gaur egun espazioak eta ez sistemak. Zezaten, no, ¿cómo juega? 4-4-2. Bai, 4-4-2, baina estremoa dagoiten linea de 5 denbora guztien. Orduan, no juega 4-4-2. Osea, si dau denbora guztian sartuta hor. Osea, ez da jokatzen 4 atzean, dabil 5 atzean. Orduan, ze espazio okupatzen duen jokalari bakoitzak importantea da, ez? Defenditzeko okupatzen badu zelai erdia edo atzekoa. Adibidez, ez? Gero jokalari, pixkat egiten duguna da partidu aurretik jarriko dut adibide bat. Partidu aurretik edo nola mugitzen dan arerioa eta nola presionatu behar dugun. Ze espaziotan sartu behar garan. Orduan, pixkat, hau da analizi txiki bat, nola jokatzen duen Atletico Madrid baloeken, zuridunak Atletico Madrid. Eta gorridunak Almeria. Orduan, zenbaki bakoitzak, guk zenbakiei ematen diegu funtzio batzuk, orduan, partidu horretarako nola nahi dugun baloi gabe antolatu. Orduan egiten dugu, Atletico Madridek irukin ateratzen du baloia, edo ateratzen zuen baloia, eta sistema horrekin jokatzen zuen, 5-3-2, orduan, guk 4-4 bat edo 4-2-3-1 sistemarekin, sistemak nola mugitu behar garen, orduan asko lantzen dugu hau bideoan. Nola baskulatu, cambio de orientación dagoenean nola egin, laguntzak nola egin, eta hori zelaian lantzen dugu, baina bideogelan ere asko lantzen dugu. Hori. Orduan adibide txiki bat, adibidez ze egoeratan. Baloi gabe goian gaudenean, erdian gaudenean eta atzean gaudenean. Ze momentu batzutan ni nahi dut beti goian ez dutu, baina adibidez pasan urtean, talde horiek gu baino asko sobeak ziren, eta askotan nahi duzu goian ez dutu, baina badakizu momentu bat egongo zarela atzean be bai. Orduan oso importante da jakitea nola, zer eta nola, ze espaziotan defenditu behar dozun. Nahi baduzu ez zer esan, beldurro barik, eta gero, espazioak nire ustez aldatzen dira erasoan. Zelaia berdina da, nire ustez zelaia berdina da, baina espazioak diferenteak dira, defentsan eta erasoan. Defenditu behar dituzun espazioak eta erasoan erabiltzen dituzunak, Igor Gordobilek oso ondo azaldu zuen hau. Oain dela urte batzuk, uste Guardiolaren gauza bat, edo lehendik ere batzuk askoz, beste batzuk erabili zuten, baina Guardiolak oain dela urte batzuk erakutsi zuen pixkat hori, espazioak, nortzuk jokatzen zuten baloi erteeran, nortzuk oinarrian, nortzuk karratuetan, nortzuk sakoneran eta nortzuk egaletan, Erderaz jarri dut
pizkat lioa bada, ez? Inicios y reinicios, salida de balón, la base, los cuadrados, profundidad, eta gero hegalak, ez? Orduan, hemen da jartzea jokalariak, baina jakinda espazio bat bete behar dutela eta normalean ezin direla, respetatu behar dutela pixka bat jokatzen duten espazio horiek. Edo jokalari batek nahi baduzue bi espaziotan jokatzea, badauka bi espaziotan jokatzea. Baina argi eduki behar du jokalari horrek ze espaziotan jokatzen duen. Edo espazio baten, edo bi espaziotan, edo segun momentua, baina uste hori oso importantea dela, finkatzea. Orduan, guk askotan jokatzen dugu lau erteeran, baloi erteeran, bat oinarrian, bi karratuetan, bat sakoneran, eta hegal bakoitzean bat, lateralak ez oso irekita, ez oso goian, pixkat barrutik, pixkat ez asko, eta porteroa horrela jokatzen du gaur egun, ez dakit, atletikek, Espainiako selekzioak, mila taldek, ez? Pixkat estruktura horretan, ez? Beste batzutan, jokalari berdinekin, jokalari berdinekin. Ba, jokatu dezakegu horrela. Bale? Berdinekin. Bale? 3 egiten dugu lateral falso bat, Kundek egiten duena Bartzelonan adibidez, edo beste askok egite dutena, lateral faltsu bat, 2 basean, hemen, eta karratua, 3-box-3, gaur egun askok erabiltzen dutena, orduan, 4-4-2 sistemaren barruan, defenditzeko 4-4-2, baina erasoan, zenbat nahi dituzun sartu salidan, zenbat basean, zenbat karratuetan, zenbat bandan, vale? Eta bakoitzak ditu espazio batzuk. Orduan, niri ez zait gustatzen eskumakoak inbaditzea beste espazio batzuk. Eta ez dago futbolean badakizue nunca o siempre, ez dagoela, baina bueno, gehien bat, nortzu dauden erteran, nortzu dauden basean, eta nortzu karratuetan. Eta horren arabera mugitzen ditugu jokalaria, gaur egun porterua, behitu non jarri dudan porterua hemen, behitu non jarri dudan porterua hor, ze lauko ertera batekin nire ustez porterua hor egon behar da, porteruak gaur egun kriston garrantzia dauka baloiarekin. Eibar pasadan urtean adibidez Luka Zidane, zer ematen zion Lukak, jokalari bat gehiago erteeran, eta horretarako nola kolokatu behar da oso importantea da, eta hor porterua gaur egun, porteruaren kolokazioa erasoan oso garrantzitsua da. Hemen erdian dago, baina hemen laugarren bat Gironak egiten du asko, segun erdiko zentrala eskertia dan edo eskumatarra dan, porterua jartzen da, laugarren bat egiten, orduan, da, como una salida de 3, baina lauke egiten dute hori. Es una salida de 4, jokalari bat gehiago irabazten duzu, Orduan, bueno, guzti hori, erabiltzen ditugu espazio batzuk erasoan, eta batzutan ateratzen dugu, edo partidu batzutan baloia laurekin, eta beste batzutan 3rekin. Basean, batzutan batekin, beste batzutan 2rekin. Jokalari berdinak, ez dakitu lertu dan pixka bat. Vale? Espazioak gaur egun daukaten garrantzia. Eta eman gutxi gora, bera, bakoitzak jarri dezake marra, pixka bat honeago, areago, salida de balon jarri dezake lehenengo marra, igual batzuk esatu zuen, pero marra hori hor oso behan dago, niri gustatzen zait, que la salida de balon la base tenga más, jarri marra gorago, edo berago, baina espazio batzuk daude. Osea, ez dakit nola esan, nire amak zelaia ikusten du, basoa badoa partidu bat ikusten, nire amak ikusten du zelaia oso baten bezala, ikusten dana berdea eta zelai bat, baina uste dut entrenatzaileak gero eta gehiago ikusten duzela espazio batzuk hor. Ez? Zuek ere berdin ikusten dituzela. Gero izena bakoitzak eman aldio nahi duena eta espazioak bakoitzak jarri alditu nahi dituenak. Vale? Vale. Hori ikusi dugu pixkat nola jokatu, sistemak gainetik pixkat, baina gale, pixkat lehenengo diapositiba aragoaz. Nola nahi dugun jokatu, ze espazioetan eta nola jokatu nahi dugun, vale? Gero metodoa, vale? Nola, vale? Nola entrenatu behar dugun horrela jokatzeko. Logikoki esan dugu gauza batzuk jokatzeko, oso garrantzitsua direnak, eta orduan prozesu zirkular horretarako horrela entrenatu behar dut. Ezin duzuna da,
eskatu gauza batzuk, hori pasatzen zitzaigun guri, oindala 20 urte, lehen hola entrenatzen zan. Jokatzen genuen juego directo extremo, osea, zan, bun, ondo eginda, Nik euki ditut entrenatzaile oso onak juego directoan, osea, jenteak ez dut, no, estos juegan al pelotazo. O sea, pelotazo no, jugamos juego directo de mucho nivel. Ondo antolatuta, no sé, baina egia da, jokatzen genuela dala, bum, oso luze, eta entrenatzen genuen posesiones, todo el rato, posesiones, jokatzeko era eta entrenatzeko era, ezi joazen bat, orduan nire ustez gaur egun askoz ere hobeto egiten dugu hori, zentzu bat dauka nola jokatzen dugun, nola entrenatzen dugun, eta nola lideratzen dugun. Hori da pixkat gakoa, Orduan, danok nire ustez behar dugun metodo bat. Metodo bat da beharrezkoa, eta esango diazu, baina nik infantilak entrenatzen ditut, hemen, eta etortzen dira motxilakin, orduta laurden, bakarri daukat zelai erdia entrenatzeko, berdin da, metodo bat behar da. Metodo bat, etortzen direnean zer egiten duzuen, nondik pasatzen diran, zenba denbora daukagun hau egiteko, eta denbora gutxiago badaukazue, are importanteagoa metodo bat eukitzea. Osea, azkenean futbol profesionalean, daukagu dirua, daukaguz baliabide asko, jende asko lan egiteko, kriston instalazioak, baina igual hemengo askok ez daukazue hori, eta oraindik eta garrantzitsuagoa da metodo bat eukitzea. Eta metodo bat, deituko diot metodoa, nik esateot, como labakotxesan edo kotxea sartu, Lehenengoa da, daude como bat, lavado, zelan da hori, jabon, nire ustez jokalari batek hori pasatu behar du, edo nikola ikuste dut, Instalaziotara alegatzen danean, kotxea sartzen da hor, eta lehenengo, encerado, lavado, aclarado, eta egin behar du, pa. Gudakagu egun guztia, baina egon naiz beste talde batzutan, edo umeak entrenatzen, eta bakarrik neukan zelai erdia, eta ordu bete. Ordu bete horretan, gainera gaur egun, arazoak daude mugikorrekin eta guzti hori, nik eukidut profesionaletan, usten badiozu pizka bat, daude denbora guztia mobilakin, gimnazioan, bestea, orduan, pizkat optimizatu behar da, daukagun denbora, Guk egiten duguna, futbol profesionala da, osea, guk horrela egiten dugula, Jokalari ailegatzen da, orduan metodo badago, gosaria, Gozaltzen dugu danak batera, eta hor da momentu bat, taldea egiteko, hitz egiten dute pixka bat, gozarian, ordu bat ematen dugu pixkat bedatzitatik bedatziterritara, edo sortziterritatik bedatzitara, edo gozarian. Gero, beti bideoanalizia, edo gehienetan, 20 minutu egunero, asko bez, ordu bete gaur egun jendeak ez du aguantatzen. Zuek ere hitz egiten nago, pixkat nekatuta egongo zaete, batan bat orduakin hasi da begiratzen, gaur egun asko hitz egitea eta denbora luzaroan, izan behar da konkretua eta motza. Orduan, bideoanalizia. Hemen, ikusten dugu bideo segun, edo arerioa, aurkariaren analizia, hemen atletiken gaude ikusten atletiken aurka, aurreko egunean, nola estutzen duen atletikek, presión alta, robo salen vertikal, egiten dugu 20 minutu, nola jokatzen duen atletikek, eta beste batzutan jartzen ditugu pixkat sistemak, nork estutzen duen, baloia barrutik sartzen badugu galduko dugula, eta oso trantzizio askarrak ingo dizkigutela, ezin dugula asko arriskatu atzetik, hitz egiten dugu. Beste egun baten jartzen dut gure partidoaren bideo bat. Beste egun baten jartzen dut euria egiten duenean. 20 minutu eta azaltzen dut zer egingo dugun sesioan, ez geratzeko hotz, esan dugu, egingo dugu, zu jarriko zara hemen, 20 minutu. Eta orduan ja zelairagoaz eta bum, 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 ez galtzeko denbora. Egiten dugu bideo analizi bat, enaz luzatuko horretan. Gero, gimnaziora, ez dakit, goaz gimnaziora, egunero, hasten da gaur egun lan honekin hasten gara, jarriko dut hor bideo batzuk, ja gozaldu dugu, bideora joan gara, eguneroko rutina, eta orduan ja hasten dira, gimnazioan, batzutan egiten dugu dirigido, beste batzutan libre. Baina, bakoitzak dugu rutina batzuk, o posta batzuk, eta doaz pasatzen,
indarra, bizikleta, saltoak, guzti hau. Vale? Zertarako hau? Ba, oso garrantzitsua dalako berotzea, oso garrantzitsua dalako indarra, eta batez beha zelaira ailegatzen garenean baloia. Mitiko lehen azten ginen, hola, 20 minutu, eta gero baloia. Edo karrera kontinua, eta gaur egun hori barruan egiten da, berotzen dugu horrela, gehi indarra irabazi, gehi gauza garrantzitsu asko ulertzen dutenak, jo no tengo ni idea, baina esatute hau oso importantea dela gaur egun. Orduan, ja hau da gure beroketa, azten gara barruan, zertarako, ja kanpora ateatzen garenean, baloia. Vale? Orduan, ba, hau da pixka bat, egiten duguna, vale? Eta hortik ja zelaira. Vale? Zelaiko lana. Gero azalduko dugu pixkat hobeto hor, vale? Gero, berriro gimnasiora, labakotxo zabezela. Zelaiko lana gimnasiora, baina ez mobila begiratzera deitu baizu, edo Twitter, o no seke. Ba, tal, jarri zapatillak eta gimnasiora. Eta ja hor gimnasioan egite ditugu lan individualak. Hemen grupalak eta hor ja individualak. Ba, pixka, prevención de lesiones, tren superio, ba, ja, bakoitzak behar duena, edo hobekuntzak, edo bakoitzak dauka bere programa, jarrita, eta prestatzaile fisikoarekin adostuta, eta bakoitzak badaki zer egin behar duen. Entrenatu ondoren, ba, orkatilaz lesionatu badozu oindala 3 aste, badakizu horri mejoratu behar duzula eta indarra egin behar duzula horrekin, bueno, ba, pixkat rutinak, ez? Gero, bainuak eta fisioterapia, bainuak normalan hotzak eta hori, lehen gure garaian bainu beroak esate zuten, jacuzzi, no seke, eta nin, que era más lento que el caballo al malo, gainera, sartzen zan ur berotan, más lento que gero hasi ginen ur rotzean, eta esaten nuen, jode, la hostia, oin, soy lento, pero naiz hainbeste, eta ez dakit, azkenean ba, bainu hotzak, izotza, fisioterapia, gero baskaria, gero siesta, ja joaten dira etxera, eta nien naiz sesion doble eta horren oso aldekoa, gero eta gutxiago egiten da, realak ere aspaldi egiten du sesio bakar bat, aurre denboraldian bebai, lehen aurre denboraldian egiten ziren egon zan moda bat 3 sesio, nire ustez gehiago gustatzen zait ondo lan egitea goizean, labakotxez guztia egitea, eta gero arratsaldean deskantzatzea. Uste, deskantzatzea oso importantea dela bebai. Vale? Eta gero informeak eta bideoak. Daukagu, komuna, ez dakit euskarazan esaten da, nube edo horrelako zera bat, hor sartzen ditugu bideo guztiak, eta jokalariak ikusten ditu arratsaldean, edo sartzen da ikustera, ba, arerioaren gauza batzuk, bideo individualak, hor daukagu gauzak igotzen ditugunak, estafak egiten dituen lanak, eta sartzen dugu hor. Eta jokalari bakoitzak bere klabearekin, hori egin daiteke juvenilekin ere bai. Osa, ez da gauza, karo, ez que zaude hor entrenatzen ez, hori egin dezakezu juvenilekin, montatu egiten dituzun gauzak, sartu zera baten eta jokalariak ikusi dezakete, edo aurkaria, edo zuk egin dituzun gauzak zuzentzeko, edo taldearenak, o lo que sea. Hor ze jarrita dauden, ba, adibidez. Hau da Barzan kontrako partidua, ez? Adibidez, informea, ba, jarte ditugu bideoa, jarte ditugu informeak, ba, orduan, Barzan kontra jokatu behar badugu larun batean, ba, ja badaukate asteartetik, hau, ez? Informe bat, ba, informea beti da datuena eta idatzita bai, porque datuak, nien naiz oso datu zalea. Niri gehiago gustatzen zait oso irakurlea naiz, asko gustatzen zait irakurtzea, eta orduan ni datuekin eta zenbakiekin ni letratakoa naiz. Eta orduan, ba, jartzen dugu olako informe bat, ez? Pizkate, ba, sailkapena, pizkate partido, ba, pizkate estadistikak eta hori, goles a favor, gero hau, pizkate modelo de juego posicional, ha metido intensidad, tal, bai, características un poco Gundogan, vulnerables en pérdida, balón parado, en juego directo, qué cosas son buenos, en cuáles son malos, de pérdidas en reinicio, cómo han sufrido, cómo sufren, ¿vale? Gero estadistikak, txandakatzen dira, con estadísticas, escrito, opinión, estadística,
normalean, bale? Nola jokatzen duten, bale? Ze jokalari onenak nortzut diren, edo gure ustez, berriro datuak, 11 tipo, bere entrenatzailearen karakteristikak ere bai, arbitroarenak batzutan ere bai, 11 tipo, sistema, berriro estadistikak, plantilla, 11 titular, nola jokatzen duten, zenbat gol daramazkiten, eta oin ikusiko dugu, nik bi porteruen karakteristikak eta informeak sartzen ditugu bebai, jokalariak eta kolorez gure uste zeintzuk diren garrantzitsuenak, edo forman daudenak, edo importantenak eta kolore batzuekin jartzen ditugu 3 kolore. Jugadores tal, jugadores más débiles que creemos y jugadores que hay que tener muy en cuenta, bi edo 3 o lo que sea. ¿Vale? Edo por momento de forma, edo ere bai, berriro estadistika batzuk, metros recorridos, datos físicos, ¿vale? En vez de estar leyendo arratsaldean o viendo Sálvame Deluxe, ez dakit, ikuste duzu hau. Ez? Eta niretzat garrantzitsuena da hau. Vale, hau da posicionamiento sistemas, horregatik esate dizuet, sistemak nik hau me la suda. Hau ez dut irakurtzen, ez dut ez da begiratzen. Horren dia azkenengo partidutako sistemak, nik hau ikusten badut ez dut ezer ikusten. Osa, nire ematen badiazu hau, ez dakit zer dan, ez dakit irakurtzen hau. Porque nola mugitzen dira jokalariak. Kanzelok eta Baldek altura berdinean jokatzen dute, ala batek botatze du askoz gehiago eta beste bat, ez? Balde eta Kundek biak lateralak dira, baina ez dute jokatzen postu berdinean, edo ez dituzte okupatzen espazio berdinak, ez? Orduan, ni gehien bat begiratzen dudana da hau. Hau da, últimos partidos, rede... Hau. Vale? Las manchas nik esaten dudana. Hau da, pixkat sistemak egiten duena da, partidu osoan, ze espaziotan egondan kontutan hartuta. Hemen egon bazara, ez dakizen denbora, eta hemen, orduan jartze zaitu hemen. Osea, azkenean da, como posición media esaten duguna. Eta orduan, ze sistema jokatzen du Barsak? Defentsan horrela jokatzen du. Eta zuk esaten du, ze sistema da hori? Ez dakiz ze sistema dan, horrela jokatzen dute. Ze hori ateratzen da, medias. Orduan nik kontutan eukitzen dut hori partidua preparatzeko. Eta erasoan, nola jokatzen dute? Horrela. Ez? Horrela jokatzen dute. Orduan, Kundek eta Baldek ez dute jokatzen, biak dira lateralak, baina ez dute, badakizu Baldek askoz gehiago botatzeula aurrera eta Kundek geratzen dela en salida de balón. Orduan, bat juega en salida de balón y otro juega más en la incorporación o más como extremo. ¿Es? Orduan, bueno, gauza guztia hauek ikusten ditugu, edo jarrita daude hor, estafak egiten ditugun informeak, bideoak, zuzenketak, jokalariak arratzaldean ikusi ditzake. Vale? Eta orduan, hau da gure metodologia. Vale? Zuek eukiko duzue, zuena. Badauzkazue zelai erdia eta 45 minutu, metodo bat euki beharko duzue 45 minutu horietarako. Nola optimizatu, nola lehen Jordik esate zuen, ser el mejor entrenador posible en esas circunstancias. Esaten dana, ez? Bai. Hau da pretemporadako? Temporada, egunero. Ez, hau da egunero, ez pretemporada ez. Hau da egiten duguna egunero. Ez, siesta gero etxean egiten dute. Bai, siesta etxean. Baskaria, eta ja baskaritik aurrera, baina bueno, gero baskaldu eta normalean siesta. Ez, baskaltzen dute eta ordu biterdietan, edola, badoaz bere ja etxea, baina suposatzen da, ez dut kontrolatzen, baina ja deskantzatzea, siesta jartzen dut, jartzeagatik. Deskantzo, edo hori, siesta jarri du, nik egiten nuen siesta. Ez dakit hauek egin duten gaur egunekoak, ez dakit egiten duten. Bale, pixkat ikusi metodo bat euki behar duzula, bale? Hemen enaiz hartuko asko, hau nahiko farragosoa da, ez? Mikrociclo tipo, porque azkenean itzaldi gehienak dia de mikrociclo tipo, no sé qué, eta badago jendean ni baino askoz gehiago dakiena, orduan, enaiz hartuko honetan. Gutxi gora bera da zer egiten dugun, masunon egiten dugu bitalde, batzuk regeneratibo, beste batzuk kompensatorio, nik hemen kriston egurra sartzen dut, masuno, ze azkenean partidu titular jokatu duenak balore batzuk ditu eta hurrengo egunean besteak balore hoietara llegatzeko egurra sartu behar zaio.
Vale? Eta gero ez beti ibili espazio txikitan. Guk askotan egiten dugu bigarren taldearen kontra partidu bat, zertako, egoteko metros de alta intensidad, eta hori. Orduan, urrengo egunean ez badozu asko entrenatzen, edo ez badiozu kriston paliza sartzen, ez dutena jokatzen gero eta okerrago daude, eta jokatzen dutenak logikoki gero eta hobeto daude. Orduan, zure plantillan egongo da kriston aldea. Jokatzen dutenak oso ondo egongo dira, eta ez dutenak jokatzen, astelenak ez badia oso potenteak, ni astelenak asko gustatzen zaizkit. Eta zu talde baten egoera astelenetan ikuste oso. Joan asteleneko entrenamentu bat ikustera, eta hori da taldea. Astelena, joan ikusten astelenen bat. Eta hor ikuste oso astelenon bat. Eta hor aldean, atletiken edo Ibarren ikuste oso astelen bat, gero igual beste talde batzutan egona izena, astelenak dira, entrenatzaileentzat egunik zailena. Batzuk ez dutela kondo entrenatzen, karitas, bat no seke, beste aztuena jokatu, hemengo taldeetan jendeak ondo entrenatzen du, eta hor ikusten da talde bat. Nola entrenatzen duen urrengo egunean. Bi talde, asteartea libre, gainetik pasatuko dute. Asteazkenean, -4, hau da, aste normal bat gutxi egoten direla. Azkenean futbol profesionalean jokatzen dugu 3 egunetik behin, 4 egunetik behin, larun bat, igande bat. Orduan, hemen egiten duguna da, -4 deitzen diogu guk, futbol intensibo, espazio txikitan eta jokalari gutxi normalean ariketak, komponente exzentrikoak, aceleración, deceleraciones, resistentzia anaerobikoa laktikak, eta subsistemak, vale? Lantzen ditugu subsistemak, defentsa eta bi pivoteak, 7-6 kontra, edo porteri txikitan, edo aplikazioak, baina normalean espazio txiki edo erdietan, eta jokalari erdiak, edo 7-6 kontra, 6 kontra, eta lineak lantzen ditugu, erdikoak, atzekoak bi erdikoekin, erdikoak goikoekin, subsistemas deitzen diogunak, ez? Ostegunetan, futbola da extensiboagoa, espazioak handiagoak dira, jokalari gehiago, bilatzen da más la duración de la contracción muscular, esaten dana, eta kapazitate eta potentzia aerobika. Eta hor lantzen dugu ja modelo de juego. Ikusten duzue marra gorria? Zehozegatik dago marra gorria? Marra gorria da, ze marra gorritik aurrera azten gara partidua prestatzen. Asteazkenera arte dira kontzeptu generalak, dira lan generala, rekuperaketa, beste batzuk lan egiten dute gehiago, subsistemak, eta hemen jazten gara ostegunetik aurrera partidua prestatzen. Bideoak eta hori ere bai, gorritik edo zuzenketak egiten ditugu aurreko partiduarena, ez dakitu lertzen dan, gorritik aurrerako egunetan bideoak, zuzenketak, ariketak dira pizkat pentsatuta aurreko partiduan segertatu dan, eta hemen gorritik aurrera, ostegunetik aurrera, azten gara pentsatzen ja urrengoan. Bai metodologia aldetik, bideo aldetik, eta dana. Vale? Eta pizkat modelo de juego ja lantzen da, plan de partido, guzti hori. Vale? Bai? Bai, hori, hau esate dut mikroziklo normal baten ez dagoela inoiz bez. Lehenengo mailan mikroziklo igandetik igandera oso gutxi daude. Bueno, UEFA daukana, nik ez dut inoiz bez UEFA jokatu. Beti, baina dinoz, kopa da honean, ez da hau mikrozikloa. Logikamente, mikrozikloa oso ezberdina da. Baina azkenean, karo, segun zenbat egun dituzun lantzeko, 5, 4, 3, 2, 8, 9, baina, bueno, hau da mikroziklo tipoa, que oso gutxitan betetzen da. Vale, ostiralean ja gehiago ABP, juegos de posición, bukaerak asko porterian kontra eta hori, 11 utzan kontra esaten duguna, bebai, evoluciones, frikzio barik. 2 egun lehenago, pixkat bajada de entrenamiento, eta gehiago taktikoa, eta finalización ez da hori. Eta ABP. Eta gero azkenengo egunean, normalean ja nik taldea ematen dut azkenengo egunean, ez? Titularra ja gutxi gora bera badakite nortzu jokatuko duten, aurreko egunean ja gustatzen zaitu hoiekin lan egitea, egin dezaket aldaketan bat, baina gutxi gora bera jokalariak enteratzen diran jokatuko duten ala ez aurreko egunean. Hola gustatzen zait, eta denetarik egin dut, eta uste dut hori dela honena por diferentes razones. Eta ja lantzen da, horregatik ja lantzen da plan de partido. Vale, más o menos, gero egon daiteke aldaketan bat, baina hori. Vale.
hau, sin más, kargak, no sé qué, nik ez daukat ni idea, se puede decir, en cuanto hori prestatzaile fisikoak, gure estafak, eta kargak, eramaten dugu dana gaur egun pulsómetro a tiempo real, entrenamientutan ja prestatzaile fisikoak askotan hau oso kriston innovazioa izan dago, oindala urte batzutik ona gure prestatzaile fisikoak ja badaki erloju batekin ditu jokalari guztiak hor jarrita, o tablet batekin. Orduan, askotan esaten dit, bale, ja entrenamientua bukatu, eta nik, jode, si orain gehatzen zaizkit bilarik eta ja, baina este lleva ya 800 metros de alta intensidad. Hostia, bai, askotan entrenatzaileak esan du, jode, bai. Eta orduan, venga, edo... Eta kontrakoa, bai, askotan usten dugu, gaur kriston entrenamientua, eta etortzen zait prestatzaile fisiko, eta esatit, honekin ditu 150 de metros de alta intensidad. 150? Bai, eta beste honekin ditu 800. Hori askotan pasatzen da. A la misma sesión, hori da la hostia, a la misma sesión, zutanik, zukin dituzu 100 eta nik 700. Bat igual egondalako flojito entrenamientuan, o igual jarri dozu ariketa baten erdiraketak egiten, eta esara konturatuta, está todo el rato haciendo repeticiones, eta beste bat dago nahiko komodito, zu jarri dozulako hor, eta orduan, gaur egun prestatzaile fisikoak, a tiempo real, esate izu, honek ez du egin, orduan, entrenamientu bukaeran, egin dezakezu, venga, danak barrura, zuek irurak, torri, venga, progresibo, 10 progresibo, egiteko, ez duzu lan hori egin, behin, bai, jarrera aldetik ez duzulako ondo egin, edo behar bada nire akatza izan da, ez dudalako ondo prestatu entrenamientua eta jarri zaitut toki baten ez dituzula metroak egin. Orduan, bietarako. Orduan, hori gertatzen zaigu askotan, nik mozten dudala entrenamientua nahi dudana baino lehenago, edo lusatzen dudala gehiago, ez dugulako lana bete. Edo lan estrak daudela gero bukaeran. Eta honetan enaiz gehiagiz hartuko, bakarrik ikusi ariketa pare bat egiten dituguna, sin más, beti gure entrenamientuek zelaian dauzkate como 4 parte, hemen jarriko ditut 5 izan daitekena gaztelen batena, gaztelenak luzeagoak dira, eta nahiko kaina, gaztelen baten egiten dugun lana, hemen izango da beti kompensación de carga, grupo A eta grupo B, recuperación activa. Batzutan egiten dugu, edo asko gero eta gehiago gustatzen zait partidu handi bat egitea, ze bestela beti da txikitan. Futbol profesionalean, 8 edo 10 dituzu hurrengo egunean, eta dana txikitan. Eta azkenean partidu bat egitea, zelaio osoan edo aplikazio bat jende gehiagorekin, orduan guk filialekoak erabiltzen ditugu asko horretarako. Baina, astelena hori, asteazkena bideoa, futbol intensiboa, lehen esan duguna. Eta beti dago, ditugu como 4 parte, hemen 5 ikusiko dituzue beti, baina asteazken baten egiten duguna, edo -4 baten egiten duguna, da beti como blokeak 20 minutukoak. Lo que pasa que igual 2 bloke batuta daude, calentamiento con balón, eta posesión edo dia bat, edo daude 2 egiten, eta cambio, 10 minutu. Baina normalean, gure entrenamientoak izatite 4 bloke 20 minutukoak. Lehenengo blokea da teknika, zeia baloiakin hiltzen gara, bloke teknikoa, teknika kolektiba, asko egite ditugu, bigarren blokea da mantenimiento más transición, ontsa ikusiko ditugu ariketak, niri ez gustatzen posesiones cerradas, mantenimiento, beti doa con una transición, da bigarren blokea normalean, ontsa ikusiko erudi batzuk, hirugarren bloke bat normalean algo contra la finalización, bukatu, hirugarren blokean eta laugarren blokean jokatu. Aplicaciones al juego, ez da beti izaten amaikan kontra, aplicaciones al juego, líneas imaginarias, porterías pequeñas, 10 behatzin kontra, 1000 ariketa zuek egiten dituzuena. Orduan, bloque técnico, 20 minutu, bloque de mantenimiento y presión o mantenimiento y transición, hirugarren bloke bat de llegadas o de contra la portería beti, eta laugarren bloke bat de modelo de juego edo aplicaciones al juego, ¿vale? Orduan, bueno, es que sin más. Hasta aquí. Hemen, acciones explosivas, inferioridad, superioridad. Hau da ariketa bat asko egiten dugu, hau da asteazken baten, adibidez. Bukatzen nago, Sarduratu, Espertzen bazauden. Sin más, hemen de acciones 3 contra 2, ritmoa, ez da, kriston ritmoa, bez? Ikusten bauzu ariketa o atletiken edo Eibarren ritmoa no tiene nada que ver,
bueno, hemen van un poco con la guitarra, hori, 3-2 en kontra, eta oleadas de acciones de superioridad e inferioridad, son acciones explosivas, beti de pocos jugadores, poco espacio, fuerza, duelos, ese tipo de cosas. Beti vigilancias, kontzeptu batzu sartzen ditugu para que haya vigilancias, un poco con nuestro modelo de juego, dobladas, aprovechar cómo hacer superioridades, cómo defender en inferioridad, ariketa hauek, que podía ser perfectamente, hori asteazken baten. Vale, nola hasten dugun, bueno, calentamiento con balón jarriko dut, nola hasten dugun entrenamientua, ez? Eskate zuek ere ikusteko gimnasioaren ondoren, hasten gara horrelako gauzekin, adibidez, ez? Hola hasten da entrenamientua, hau da entrenamentuaren hasia, beti dago baloia, beti dago ja movimientua, gatoz bero gimnasiotik, dana da pasa, tal, porterías pequeñas, 2 contra 1, beroketa, baina dinamikoa, ja baloiarekin, beti dago komponente taktiko bat, teknika, pases paredes, defender paredes, beti dago horrelako zebet, hau da entrenamentuaren hasiera, ez ditugu egiten beroketak en plan calentamiento sin balón, y nada, ez dugu inoiz beza hori egiten, vale? Beti horrelako ariketakin hasten dugu entrenamientua, vale? Eta gero osteguna, -3, izango zan horrelako zehozer, ariketa da, a voleo egiten ditugu, baina como lau parte, hemen 5 jarte ditu, pero técnica colectiva y circuitos rondos y cambiamos, vale? Beti aplicaciones al juego, una finalización, 2 direcciones, hemen ja ikusten duzu ariketa, ze ezberdintasun dagoen, behitu. Hemen ja, ostegunean, nolakoa diran espazioak, askoz beluzeagoak, vale? Hemen gaude egiten potencia apurtxuet con finalizaciones, grupos de 4, eta hemen, hau traia, da ondo egiten badozu, ariketa hau asko egiten dugu, eta da traia. Ataques y contraataques. Rombo bat, orduan, una portería, otra, hemen daude muchos metros de alta intensidad. Vale? Hemen egiten dugu danak, behitu, berdeak, doaz, 3 ailegatu behar dira, eta oin dago porteruak ateatzen du beste aldetik, eta hauek ailegatu behar dira. Eta gero doaz aldatzen, egiten badituzu 10 repetizio, gero da nahiko jarraian, Eta hemen ikusten duzu, ja, espazioak direla handiagoak, metros de alta intensidad, bueno, osteguneko lana, Horrelako ariketak pizkat ikusteko ezberdintasuna, Gero, -2, ya bajada, fútbol tenis, rondos lúdicos, balón ABP, gero lehen komentatu duguna, trabajos por líneas, trabajos por líneas, adibidez egiten dugu asko hau bebai, nola guk oso gaizki defendatzen genuen, les tenía haciendo esto todo el día, bueno, adibidez ostiral bateko lana, -2 en bateko, azkenan no hay mucha esto, la línea defensiva estresada, beti, atzeko laurak, a defender área, a salir, bigarren baloi bat, apertura banda, hemen daude atzeko laurak defendatzen, hor ikusten duzu, unos contra unos, salir, entrar, pases atrás, eta que funcionen como línea. Gero igual un despeje, eta besteak daude llegadak egiten. Erasoko, gordun 2 bloke, ostiral bat, ez da oso gogorra, baina bueno, azkenean no hay impactos, no hay poca esto de lesión, eta gehiago gauza taktikoak, eta pizkat hori ostiral baten egiten dugun lana, vale? Eta gero, minus bat, calentamiento con balón, o un juego de presión, COS de centros y remates, algo de partido simulado ya, eta gero taktika y balón parado, plan de partido, bueno, pizkat hola ingo genuke, vale? Gero, entrenamentuak printzipio batzuk ditu, niretzat hau oso garrantzitsua da, eta ja bukatzen hau, oso importante da, ni oso alemana naiz honetarako, jendea ez dana llegatzen ordura, eta hori me cae mal la gente que no llega a la hora, baina nire kuadrillakoak ere bai, hay un par de ellos que les tengo ya beti ailegatzen dianak berandu, ni gustatzen zait orduan ailegatzea, ez zait gustatzen inori itxarotea, baina alrebez ere ez zait gustatzen jendea egotea itxaroten, ni orduan, puntualtasuna oso importante, esate jokalari beti, intentsitatea ere bai, falta gutxi pitatzen ditut, eukitzen ditut kriston mobidak entrenamentutan jokalari batzukin, el tipiko botatzen da, nik ez dut pitatzen falta inoiz bez, gustatzen zait intentsitatea egotea, entrenamentuak ez dira oso luzeak, intentsitate handikoak dira, beti egoten da lehiaketa,
beti serie motza, gola kontatzen ditugu, beti daude irabazleak eta galtzaileak, en plan, galtzen duenak, porteria eraman, bestea, pagatu zeo, osea, ja entrenamientuan galtzea izan behar da, zeo, osea, ja irabaztera ohitu behar zara. Orduan entrenamientutik, oso lehiakorrak dira, eta gustatzen zait, ritmo handian, eta egotea, egotea intentsitatea eta lehiaketa egotea. Beti irabazleak markatzea, galtzaileak markatzea, nor galdu duen, eta premio aukitzea. Jarraikortasuna, marrak ez dira muga bat, askotan kriston mobidak izaten ditu, igual, baloi bat ateratzen da pixka bat, eta batek esfortzua egiten badu, eta hartzen badu baloia, eta bat, ha salido, sigue, eta ja, se cruzan, nirekin, berdin zait, azalpen gutxi, hori Mikel Etxarrirekin bizitza oso bat berarekin diskutitzen, egon naiz, badakizu Mikel Etxarri betazotea gelditu behar dela entrenamientua, esplikatu behar dela, eta hori, eta ninaz justo kontrakoa, eta jarraituko du Mikelekin diskutitzen nire bizitza osoa, bale? Niri ezait gustatzen entrenamentua gelditzea. Gainera gaur egun bideoekin eta gero bideo individualekin, hombre, egiten ditut zuzenketak, baina sobre la marcha, no sé, naiz gelditzen esplikatzeko kontzeptuan, no sé, nire ezait gustatzen hori, bale? Kontzentrazioa, eta gero hori asko bentana rotaz deitzen dioguna, que erdera esatena, leio bat apurtzen danean, eta norbaitek ikusten duenean leio bat apurtuta dagoela, errezago apurtzen dira hurrengoak. Dinot, hau pintatuta dago zuriz, eta oso polita dago hau. Baina oin bat badoa horra, eta azten bada marrazki bat egiten, eta inork ez badio ezer esaten, hortik aurrera bihar beste marrazki bat egongo da, gero beste bat, eta azkenean egongo da pintauta dana. Orduan, gauza batzukin tolerantzia zero. Patada sin balón, agresiones, jarrera falta, errespetu faltak, ni horretarako berdin zait pisatea kriston jokalari bat, kapitaina, berdin zait, ez dut toleratzen hori, eta horrekin nahiko estrikto naiz, eta horrekin tolerantzia zero, 3-4 gauza ditut, que tolerantzia zero. Eta ustot ez diala permitidu behar, vale? Eta, bueno, pizkat hau, azkenengo bi diapositibat. Bata da kontzeptuena, asko danak ez dira nireak, da kontzeptuak entzundako beste entrenatzaile bastu edo nik hartutakoak, jarri ditut batzuk, ditut apuntauta 100 edolan, eta da nire taldeak erabiltzen dituenak. Nola defenditu bat biko bat, zerrin behar dan baloia galtzen duzunean, como esalditxoak dala gure hizkuntza. Eta hori da los conceptos del juego. Eta nire ustez hori danak euki behar dozu edo euki beharko gendun bakoitzak bereak. Eta taldeak dominatu behar dituenak, eta entrenatzaileak esaten duenean esaldi bat, ja tip horrek badaki, kulo porteria, mano kamiseta, no seke, ja badaki de qué estás hablando. Orduan, hori oso garrantzitsua da. Adibidez, defender paredes, jarriko dugu adibide bat, jartzi dugu, gure taldean zelan gustatzen zaigun balbikoak defenditzea. Hau da oindala 15 urtekoa, Etxaniz, hor, defenditzen pared bat, ez? Irudia ez da oso ona, baina ondo ikusten da. Nola gustatzen zaidan niri beti pareta defenditzea joaten korrika egiten duen jokalariarekin. Beti gustatzen zait horrela. Naiz ta baloia ez ikusi? Naiz ta baloia ez ikusi. Batzuk izango dute, baloia ezin da inoiz biztaz galdu. Bada segundu bat ni ez zaite importa. Vale? Orduan, kontzeptu bat da, defender las paredes, ¿vale? Contra el que corre. Siempre. El que corre es el que te hace daño. Ta siempre ir con ese. Hori da, bakoitzak dauzka bere kontzeptuak, baina oso argi eduki behar dira talde baten, bale? Eta bukatzeko, bueno, da beste kontzeptu bat, de vigilancias y acompañamientos, por poner ditut diapositibetan danak jarrita, eta bakoitzak eduki behar ditu bereak eta bere hizkuntza, bale? Eta bukatzeko, diapositiba hau, nire ustez hau dela oso importantea, oso, bale? Gaur egun, taktikaz dakizue zuek ni baino gehiago. Metodologiaz, ni daramat entrenatzen profesionaz da izan dut, baina hemen egongo da metodologiaz dakienik ni baino gehiago gehienak. Vale? Orduan, zerk egiten du aldea edo gaur egun zuen jokalariak segaitik baloratuko zaitue edo segaitik jarraituko zaitue, izango da beti zure liderazgoagatik edo zure lidertzagatik. Vale? Orduan,
pizkat gaur egun zuek ikusteko nire ustez dagoen aldea edo jefea izan, edo liderra izan. Vale? Nire ustez liderraren balioa da ze ezagutza daukasun eta ze trebetasunak horrek gehitu egiten du. Zuk ezagutza badaukazu, taktikaz badakizu asko, oso ondo, gehitzen du. Trebetasunak badituzu, gehitzen du, baina multiplikatzen du jarrerak. Multiplikatu zure izateko erak. Eta zure izateko erak, zuek uste duzue Antxelotik taktikaz jakingo doazko, edo Vicente del Bosque, baina segaitik izan dira entrenatzaile oso ona, badakitelako gestionatzen, irudi bat daukatelako, izateko era bat, ez da dakitelako taktikaz zuek baino gehiago. Orduan, nire ustez liderraren balioa jarrerak asko egiten du edo multiplikatzen du. Eta orduan, pizkat, hau ez da lehengoa, baina bai, lehen jefe asko genituen, orain ere badaude, eta orain lider gehiago daude, baina lehen ere bazeuden. Ez da, lehen egiten zan hau eta txarto zegoen, ez? Baina, bueno, pizkat, ze aldea dagoen jefea eta lideraren artean, ez? Jefeak inposatzen du. Esateko, ni naiz hemen agintzen duena, eta egiten da nik esaten dudana, ez? Gaur egun, konbentzitu behar dugu. Hemen jartzen ditudan gauzak askoz ere zailagoak dira, Zailagoak dira egiten, eta horregatik gaur egun entrenatzaile izatea oso zaila da. Oso zaila, eta entrenatzaile gona izatea, zailagoa. Lehen edo jefeak beldurra sortarazten du. Nork ez du euki hemen jefe bat edo entrenatzaile bat edo ez da errespetua, da beldurra. Beldurra genien batzuei, baina errespetua igual ez hainbeste. Gaur egun konfiantza piztu behar duzu. Lehen errudunak bilatzen ziren, errudunak. Gaur egun soluzioak bilatu behar dira eta askotan esan erruduna zuzarela. Ez bakarrik esan, sentitu, autokritikoa izan. Jordi lehen egon da horretaz berbaitan, ez aitzakiri jarri, pentsatu zuk zer egin dezakezun, hobeto zelan egin, ez hasi esaten, no tengo nada, talde hau ez da ona, no seke. Orduan gaur egun, zu ere jarri esan, partidu hau, nik ez dut ondo prestatu, baina sentitu hori, ez bakarrik esan ondo geratzeko. Egin beharrekoa banatzen zuen, zuk egin hau, eta berak ez zuen ezer egiten, o ez du ezer egiten, hori jefeak. Liderrak, beti eredu, beti da lehenengoa gauzak egiten, beti egin behar da lehenengoa iritsi, gero hitz egingo dugu horretaz. Lehen egiten zan, kontrolatu eta zigortu, entrenador vigilante esatezana, informatu aber gauean aterazaren, no seke, deskonfiao, gaur egun uste dut hori badaki irakasten eta edo jakin behar du irakasten. Lehen tratu pertsonalik, beti ez dut lehen, oin ere dago jende asko ez daukala tratu pertsonalik. Jefeak ez dauka tratu pertsonalik, baina liderrak denengatik interesa piztu behar du. Ez bakarrik niri gertatu izan zait, eukitea talde bat galtze zituela partiduak, eta zelan dagoen jentea. Eta igual lau jokalari aldi berean edo hilabete horretan banatu egin ziren, gertatu zitzaidan talde baten. Lau jokalari hilabete baten banatu egin ziren. Eta, klaro, taldeak ez zuen funtzionatzen, eta da, arazo pertsonalen gatik. Orduan, entrenatzaileak ez badaki, zu banatu egin zarela orain, zu ere bai, eta zu ere bai, eta kriston arazoak dituzula etxean, edo zure ume bat gaixo daukasuna, pasatu zait ere bai, gero eta zu zaude begiratzen, no cierra bien, no, tiene un problema personal. Eta orduan, gaur egon behar da, muy al tanto, ze pasatzen zaion, eta galdetu, eta beraiekin hitz egin, eta hori, ez? Jefea orduan iristen zan, justito jefea dalako, edo jefeak iristen dira beti justito. Gaur egun, lehenengoa iritsi behar zara eta azkena joan. Hori, badakizu ezer dan hori. Privilegioak zituen lehen, orain, ez bakarrik, orain desaten dut beti. Orain ez, liderrak ez ditu privilegioak eta ez ditu behar. Hori da importantena. Ez dauzkala, ez ditut behar privilegiorik. Bat gehiago, danatarako, eta ez da ezer pasatzen. Berekoia da, jefea, hemen denen onerako egiten du, empatia liderrak, jefeak ez daki entzuten, oin badaki entzuten, jakin behar da entzuten, lehen berako zondo azaldu duela, lehen beti zeukan arrazoia, edo lehen, jefeak beti zeukan arrazoia, eta orain akatzako hartzen ditu, morroiak ditu, jarraitzaileak ditu, jarrera eskorra eta umore txarra, mitiko jefearena, eta orain gaur egun jarrera baikorra, edo bere burua animatu, niri
oso gaizki joan zait azkenengo proiektuan, oso gaizki, pasatu dut oso txarto. Baina, animatu behar nuen, joan behar nintzen animatzera talde bat oso gaizki zegoela, eta nik nire buru animatu behar nuen. Ni liderra nork animatzen du liderra. Inopez, orduan, zu joan behar zara ara, a muerte ondo, ze oso argi daukadana, eta honekin bukatzen dut, oso argi daukadana da, segun zuek nola zaudeten horrela dago taldea. Nik hori ondo ikasi dut urteekin. Ni triste nagoenean, taldea triste dago. Ni urduri nagoenean, taldea urduri dago. Eta entrenatzailearen irudia gu ez gara konturatzen ondo, baina beste guztiak konturatzen dira danataz. Eta zuk ez badaukazu konfiantza zure buruarengan, taldeak ezin du konfiantza eduki. Ausarta ez bazara, taldea ezin da ausarta esan. Zuk ezin duzu ausardia transmititu, kagauta bazaude. Partidu niri pasatu zait, entrenatzaile batzukin, oso urduri, oso... Eta gero, hay que ser valientes. Valientes, si estás cagado tú, cabrón. Orduan, transmititu behar da gauza bat, taldeak hori eukitzeko. Eta orduan, oso importantea da gure buruaren gestioa. Oso importante, eta batzutan, ez da erreza, porque partidua galtzen dituzu, zaude ondo, buruari bueltak, ez dakize, baina zaude hitz egiten pertsonen aurrean eta konbentzitu inbar dituzu, eta horretarako zu, ahalik eta ondoen egon behar zara. Eta txapaia bukatu dut honekin, nahi bazue galderaren bat egin, edo honekin eskerrik asko, eta hori, barkatu akatzak egin behar ditut, eta hori zinbaz, bai nahiko nuke zuek ere 5 minututan edo zehose galderan bat egitea gustatzen zait, edo zehose zaizuena gustatu gehiago, gehiagi, edo bai, edo kuriosidaden bat, edo nola oso askara hitz egiten dudan batzutan, ez dakit, non horrortik. Etortzen talde batea eta duana itetzeko modu bat, betikoa gutxi gora bera planteatzea eta kontuatzea bakakela jokalari bat obi pivote jokatzekoela oso nadiala eta erreste izula beste joku batea. Bai, pasatu zait, eta pixkat borroka hori nola nahi dudan ni jokatu, baina errealitateak esaten didana, igual lehen azaldu dudanagatik, jokalari mota hori daukadalako, ez nire gustokoa igual, askotan, eta orduan zer egiten dut, nik sentitzen dudana, edo pixkat, pixkat moldatu behar zara bai, jokalariei, zenbo jokalaria dituzun, baina beti ateako zaizu gero gustatzen zaizuna zuri, eta saiatzen zara pixkat jokalaria eramatera horra. Eta nik ez dut esaten hori hona danik, pixkat moldatu behar gara bai, euren ezaugarrietara, edo ez da berdina entrenatu infantil batzuk, edo profesional bat, dana da ezberdina, orduan moldatu behar zara, edo arrobian zaudenean, ez formadoreak, ze garrantzitsua dian, ez izatea entrenadorea, formadorea izatea. Nik ez dut balio formadorea izateko. Ni edo entrenatzailea naiz, ez edo zein kategoritakoa, baina entrenatzailea nien naiz formadorea. Osa, umeekin eta hori ezin naiz egon. Konprobatu dut egon naiz eta ezin naiz egon, naiz ona horretan. Igual bestean ere ez, baina badakit orduan, segun ze talde daukasun zuk esate duzu, egokitu behar zara. Eta niri kostatzen zait pizkat. Pizkat kostatzen zait egokitzea dinot. Ditut ideia batzuk eta sentimentu batzuk eta boi con eso. Baina bai, egin beharko nuke gehiago. Behar bada. Bai. Partiduak galtzen zuaz, partiduak bat, bestiak galtzen zuaz, txarlak eta motivazioa hori, 5 partiduak galdu ondoren, txarla, berriz Gero eta zailagoak. Zu imaginatu, ez tozu irabazi, zabaz azkena, ez tozu irabazi denbora askotan, da pasatu dira ez dakiz ematen entrenatzaile, galtzen duzu, edo ez duzu irabazten, eta sartu behar zara hemendik. Eta ni etortzen nintzen hola, hemen, danak horre zerita, a ver que les cuento esto, sartzen azona, eta nik adibidez txarla, hori ikusten duzu taktikoak, bideo, dana oso prestauta daukat. Osea, ni naz obsesibo bat futbolekoa, gustatzen zait futbola a muerte. Eta egiten dut pasillos futbola. Hombre, gero ondo pagatzen diate, baina dinote azkenean gustatzen zaidala asko egiten dudan lana. Eta prestatu, baina adibidez, ni sartzen naizenean atetik ez dakit zer esango dudan. Osea, ez dakit zer esango dudan, ze nola bihotzarekin hitz egiten dudan,
ez dakit zer esango. Nik enituen prestatuta txarlak sartzen nintzenean galdu ondoren, eta hori, neukan bideoak prestatuta, beste zuzenketak, baina mensajea motivazionalak eta hori sartu, eta oin momentuan bihotzarekin hitz egin, eta hori, ni oso kontrakoa naiz de diskursos preparaos, frases hechas, oso kontrakoa. Eta beti hitz egiten dut bihotzarekin, eta momentu jodiduetan beti hitz egiten dut, bilustu egiten naiz, bilustu, 100%. Eta hitz egiten dut, eta ez dakit zer esango dudan. Esaten dut nola sentitzen naizen ni, eta no seke, eta pixkat, ambientea pixkat igotzeko, edo hori. Ikusten duzuenez, nuen lortu, baina saiatu nintzen behintzat. Baina nire ustez bihotzarekin hitz egitea eta diskurso preparatuak eta hori es lo peor que pueda haber, nire ustez. Eta esaldi eginak eta hori. Bi gauzak egin daitezke batera, mentalki hori pentsautan zerri buruz hitz egin barrutun, baina era berean bihotzarekin hitz egin horri buruz. Arritu zait pixkat hori, ez preparatu egiten hitz egin behar. Beharko nuke, baina oso zaila egiten zait. Ez dinot hori egin behar danik. Nik, gaur azaldu dudan guztia da, nik zer egiten dudan, nola gonbidatu naute hitz egitera, nik esaten nire gustatzena, baina ez da honena, ni mucho menos, logiko, zuk esaten duzun bezala. Izan beharko zen diskurso askoz ere razionalago bat, pixkat prestatuta, eta gero bihotzarekin, bai, biak como batera egitea, ez? Saiatzen naiz, baina gero beti bihotzak tiratzen di gehiago, eta nire ustez autentikoagoa da, ez? Ekarri ditzaket preparatuta esaldi pare bat etxeti, no seke, ez. Ez, porque ez zaitu gustatzen hori. Osea, bakoitz esaten duen momentuan zer sentitzen dudan, nola dagoen taldea, nola nagoen ni, bilustu egiten naiz. Uste dut hori dela autentikoena eta impacto handien egiten duenea taldean, ez? Altzatzeko egoera jodidu bat, ez? Baina, bueno, azkenengo proiektuan enuen lortu eta hobetu beharko dut, urrengoan ni entrenatzaile bezala, edo motivadore bezala, edo. Bai. Eskerrik asko, batetik euskara zinatik, oso interesgarri, lerroen oso interesgarria iruditzaiek, goiti berako lerroak falta dielako atlanteak eta oso interesgarria dela, eta bakarrik rekomendazio txiki bat. Aurten oso liburu honatarik Miguel Rodrigo, como entrenar y jugar por conceptos, azken urteetan ikerketa munduan egun den gauzi politxenetako dela. Eskerrik asko, lortuko du liburua. Bai, eskertze dizut. Eta nola gustatzen asko irakurtzea eta ikastea. Ez, azkenean entrenatzaile izatea formazio konstante bada, ez? Niri gehiago gustatzen zait horregotea eta ez hemen, porque azkenean asko ikasten dut eta hori, eta beti gaude ikasten eta gauza berriak, eta jendeak nik gorrotu dudan esaldi bada, en el fútbol está todo inventado. Ez da egia, egunero ikuste ditugu gauza barriak, variante barriak, baloiakin, baloi gabe, metodologian, prestakuntza fisikoan, kontzeptuetan, eta uste dute konstanteki egon behar garela ikasten, eta horretan niri asko gustatzen zaizkit txarra, putada bat etortzea askotan. Arratzalde bat galdu edo egitezu, edo danak daukazue familia, gauzak egiteko, baina niri asko gustatzen zait horrelako gauza, porque ikasten da. Eta hori, lehen Jordik esan duen bezala, nik eman dudan txapa eta hori, geratu bazarete gauza pare bategaz onak, nahiko, eta bi txarrakaz be ondo ez egiteko. Osa, honek egiten du hau, ni ez zait gustatzen. Badakizu, ja basoaz etxera eta hori ez tozu ingo zure bizitza osoan. Puta madre. Ondo da hori. Bai. Adibidez, partidu askotan galtzen baldin badezu, zuk hartzen duzu zure gain karga oso edo partekatzen duzu estafa? Ni oso kabroia naiz nirekin, oso. Jo puta, nirekin, nire buruarekin, asko kastigatzen du nire burua. Naiz, ez ditut aitzaki gehiagiri jartzen egia esan da. Jartzen ditut danak daukagu, esalditxo hori, no tengo delantero, danak erabiltzen dugu, bai hori da miseria bat. Aitzakiak dira miseria bat, baina dano daukagu, ni saiatzen naiz ez, baina ateatzen zait beti. Eske Almerian no sé qué. Eta ez esan, éramos una banda, baina ez dezu esaten, porque gero badakizu, ez dezu esaten eta ez dezu esan behar, ze gero badakizu zuk ere altzen nuela pixkat hobeto egin. Eta hori da, como zintzoena, orduan saiatu behar zara, eta nik ikasi dut ja, edo ez jartzen aitzakirik, edo saiatzen, jartzen ditute. Baina saiatzen naiz, horregatik hobetu behar dut horretan bai, ez jarri hainbeste aitzaki, eta hori saiatu aztertzen gehiago zer egiten dudan nik, eta izaten entrenatzaile hobea. Bai.
aparte, euskeraz esaten, Real Madrid, Almeria. Bai. Jenteak beti esate partidu... Ja. Nola azaltzen dira jokalari. ¿Cómo te quedas tú cuando sabes, cuando parece que te han robado Bueno, y cómo se quedan los jugadores y cómo deben ja, ni Bernabeun izan ditut oso esperientzia gero markatu, bueno, pasan urteko partidua, hori ez zait inoiz gertatu, baina gertatu zitzaidan Deporrekin, lehenengo maila, oindala urte asko, ez dakitzuek ikusi zuen meme bat atera zan, como tiempo de descuento lehen hori hasta que el Madrid gane edo zan lehen bat, hori atera zan gure partidu batekin, ze Deporrekin junginan irabazten bat eta bi, 80. minutuan, baina esate izoet ondiala hasta que zenbat urte, 7 urte, 8 urte, eta orduan esan orain bezala, gehienez emate zian 3 minutu edo 4 minutu, on ja ikusten dugu, baina hori, arau hori oindala urte gutxitakoa da. Lehen gehienez ja 5 minutu ikustea, eta ez dakit eman zuten 7 edo 8 minutu, eta partidu baten esala egon ezebez. Eta sartu ziuten beti bezala, azkenengo 2 minututan, eta galdu gendun hiru eta hortik, altera zan hori, eta egia da, Bernabeun beti eukiduala, baina irabazten dizue oso onak dialako. Ja, oso onak, oso lehiakorrak, da munduko ekiporik onena, eta beti geratzen gara, arbitroak laguntzen dietela, eta hori, eta pixkat bai, baina ez dira txapeldunak arbitroen gatik. Oso lehiakorrak dira, oso onak, fizikoki, azkenengo minututan beti ailegatzen dira zu baino hobeto. Zuek ikusi duzu Real Madrileko jokalari bat kalambreekin? Noiz bain, ez da, inoiz bez. Zure jokalariak aradoa zenean, dazkazu 5 edo 6, hola, eta behaiek daude, eta hori da oso fuertea dialako fizikoki, eta beti irabazte dute azkenengo minututan, bai horregaitik, ez? Eta pixkat arbitroak ere, batzutan, baina, tximaz, eskerrik asko, eta, azkena, bai. Beti izaten da, barra azarri zutenetik futbol aldatu inela. Zuk entrenatzerako garaian entrenatu dituzuek gauzak zehazki barra honekin? Gero eta gehiago dana bezala, barrak asko baldintzatzen du, orduan beti dago gauza batzuk esateko, egoera honetan kontuz, hau ez egin, batez be area barruan eta hori lehen heltzea oso ohikoa zan, edo baina gaur egun kontuz, porque gero hori irudian ikusten da, daude gauza batzuk futbola aldatu da, barrarekin, ez? Eta badaude, entrenatzeko momentuan ere kontutan eduki behar da, hor pantalla badagola, eta tipo batzuk ikusten dana, eta ezin dela jokatu lehen jokatzen zenuen bezala. Hemen nire adineko edo sarrago batzuk bazaudete ere jokalariak izandakoak, eta lehen oso ohikoa zan, area korner baten zapaltzea, edo lehen oso ohikoa zan, gaur egun hori ezin dozu egin. Bestela kaleratua zara, orduan kamarak egotea asko baldintzatzen du jokoa, eta gero ritmoa, ez? Nik, lehen atzo egon ginen komentatzen, primera refen, edo hortik bera ez dago bar, eta ikustezu partidu bat, eta lehen ia altzatzen duen, eta golak ospatzen dira, eta, ez dakit, eta primeran ere oso ondo dago, ze dago hori, kamera bar semi-automatiko, eta 20 segundotan normalean, 30 segundotan, baina bigarren mailan ez dago bar semi-automatiko, eta horrekoan Eibarren jokaldi hortan bebai, eta igual 4 edo 5 minutu. Osa, jokaldi bat ikusteko, Eibarren, atzoko jokaldian izan zen, ia jokaoz kanpo zan, bautistana, eta ia falta zan, osa, 5 minutu. Eta bigarren mailan nola ez dagoen semi-automatikorik, partidua dia koñazo bat, barra badago eta hori, eta bai, entrenatzeko momentuan hartzen ditugu. Kalari bat esan agiaz, kontaktua nabaritu dazu, gelitu zaiter lurrean, rebisatzeko, eta ni badakit entrenatzaile, beste entrenatzaileak ateratzen diotela etekin gehiago horri, baina nik holango gauzak zaila egiten zait. Esaten diet, baina ena ez tipo bat horretan, trampilla horretan ibiltzen da nik asko. Kostatzen zai, bai, egiten dugu, bai. Eta askotan bentaja hartu dezakezu horretaz, bai. Jakin behar dagoena eta etekin ateratzen, batez ere mundu profesionalean, ez? Igual umeekin bazabiltzat eta hori oso ezberdina da, ez? Baina gu gara pirata totalak. Pirata, porque galtzen badut igandean,
kalera noa, orduan ateratzen du maximizamos, baloreak, futbol profesionalean balore oso on batzuk eukitzea, kostatzen da batzutan. Ze hor gaude todos al pirateo 100%. Baina, bueno. Bueno, mila esker. Mila esker.